Ba, hau da piztineta botatzen dana, klorua, eta legia bat bezala. Nahi izan dira beren zenkerragoak eta lehenengo medio amintea deitxu zebela, eta baizko kontua, bota zekela. Eta gero hori izan bezola, udaletxien kontua. Baimena matemazen udaletxiak, bota zekela. Eta zu zeu, brigadakua zara, ezta? Brigadako... Ez gu bankonia dekoa beha. Mankomuniadeko langia. Bankonia dekoak. Eta orduan, Debabarrenean beste herri batzutan ere egongo zatea botatzen. Hone arte egon geha, botatzen, Ermu, Eibar, Plantxi eta Elgoibar. Baina guain ja danak hasi dira, zan diate. Danak hasi dira, dira beko danak. Eta ze zabizte? Osa, kaliak edo ze desinfektatzea zuen? Bai, hori momentu nahi jende asko juntatzen tokizan, dendetan. Oin bota ditut fruterixetan. Jo bestia botatzen dugu, bankuak dozen tokizan, kutsa. Eta Elgoibarren hasia, lehengo zapatuen hasi ginen. Eta nire berdina, jendia kola nunitzen duan, antxe. Eta goizian goiz imaginatzen hasiko zeatela, jende mugimendu hasi orduko edo... Bai, Elgoibarren azterera goizeko ziretan. Ziretatik behatziak bitxartian. Ibile gabe handura arte ere, dara botatzen ibile ganean, baina orain toki importantien agia botatzen, jendia akumulatzean tokizan. Badakigu jendiak eskertu dizuela, herritarrak eta eskertu dizuela, ze bizi izan duzu ezuek? Bai, ez da osiristeik, porque gakbitzen ibiltze ganean, jendiak ez digu, igual aldrebez, baina orain hau itzen nahi ganean, emozio eta gana itxasea, porque danak dizio, ole, eta txalua eta ikusgarria da. Bueno, zuek kalian zabiltzate lanean, ez dakit bildurriko ezin egonik edo sentitzen duzuen? Hombre, bildurra nik uste dano dakoela, ez? Eta guk ere bai, eta guk azkenak esango gainak lagatzen gainak lan hau, porque garbiketa asuntua. Bueno, ikuste zaitxuztegu baina babes neurri danak hartuta. Bai, eske produktu hauek ibiltzeko eta gero gainak jendeak inuntatzen zea, eta baspan ere hobe.